aita urpekaria edo guzua zen, baina etzan familian bakarra, ez? Aitzona arotza zen, Aha. mutriko barra, gizona handi bat. Eta buzo batek, zantzion, zu, nerekin torri zeitez. Eta ikasi zuen orduan buzoen lana. Hau zeina, aitarena? Aikena bilidu beti. Eta traje hau dauzka, egun da 50 urte edo. Eta traje honek, pesatzen ditudan 1 kilo. Eta sartzen da, hemendik hau kentzen zaio, eta hemendik sartu hankak, beheraino, behak esatezun, ni nago erne, eta goian zaudenian erne, ez inorekin ditzein ni kato bat, sako batien barruan nago. Bodega bera, Bai. azkeniko urteotan itxita dago, no? Itxizen duen? 5-6 urte. Baina nire izan diate barruan gauza pila bat jaso dituzula urteetan zehar, eta gu ikusteko gogoarekin Bai, gaude. bai. Zuratzean hor badezula, kaskoren bat edo Bai. hori ere Pedro Mari gustatuko zaio. Kalamu aldean, gara zilean, borroka gogorrak izan ziren. Bai. Bai. Agian handikan etorriko da. Behar bada orduko Bai. soldadu batek erabilitako izango da. Da hemen, ez dakit, balaren baten eraginez edo, badauka, Bai, badauka, hemen bai. marka, koska handi batako hemen. Zenbat gauza dauden hemen? Ikusi duzu Pedro Mari? Bai. Gauza piloa? Hau ez dakit ganbara den edo zer den, baina erotzeko beste gauza dago. Bai, zakin nundikan jo, egia esan. Bakoitza alde batetik joango gara. Eta gero elkartzen gera. Gero elkartuko gara, ia bakoitza zer aurkitu duen. Oso ondo, Konforme? oso ondo. Hau ez da inzarra. Hainua zu gaztea zinen, ez dakit Ez, gogoan izango duzun. Gogoan daukat egun hau. Eskolan ginean, Bai. eta eskola itxi zuten, kriston festa. Begira. Edizio berezi atera zuen, Lago de Espainiak. Hau arratsaldez izango zen. Bai, jakina. Begira nola aldatu diren gauzak, Orduan 8 pesta balio zuen. Irtegerako prezioa, 10 eurotan dago. Hau da, Afrikako bizitza oso posgarria da, bizitza. Eta ez behin ere aspizen Afrikakin. Eta zenbaren bora egon zinean... Ni 5 urte. Hemen gizuelakin mundukian bote monekia. Hili monekia. Eia ala, kibumba, guaguaua. Kigumba. Kilumba da neskatxa. Neska. Eta aguaua polita. Eskerrik asko. Zein da daukazun gauzarik arraroena? Barreru, hau da, zague hartzeko trampa bat. Eta barruan deko zu el eskeleto. Orduan bat jauz izan behintzat. Bai, hola nekare ban, Ez ego, Pedro Mari? Hor, de kostadillo, Ez dakit, parrillan. honek daukan indarrarekin gubiok eramango Ero gaiten, zugidatu eta ni atzean. Venga, usartzen zea? Bai. A ver, venga. Pedatu edo Ja, pedalei. montatu. Ni jarriko nahi hemen Pariseko Ni emakumeak aldenduko nahi bezala. dut, bai. Hola, de Nik uste costadillo. Pedalak ere eman beharko ditu dela, Venga, ba, guazen Honek daukan aurrera, Pedro indarrarekin. Mari.